Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak Pirinioak bi alde saiora. Egunon, Josepe. Baita zuei ere. Auritzeko alkate, ezta? Bai. Zer gehiago aldiguzu kontatu zure buruari buruz? Bueno, hemen jaiota, herrikoa, eta ja 1976an, eta bueno, hemen izan naiz, gero ikasketak Iruñan, ingenieritza, nekazariko ingenieritza, lan egiten du Iruñan, baina, bueno, bizi naiz hemen. Eta ze gehiago, bueno, pues... Eta nola sartu zinen alkate bezala edo? Bueno, ez da lehendabiziko aldiz. Nik zinegotzia izan nintzen, 1989an ja aurkeztu nintzen, nire burua, eta, bueno, 4 urte izan nintzen zinegotzia. Gero hurrengo 4 urte nintzen aurkeztu, eta gero ja 2007tik eta 2015 artio alkatia izan nintzen. Eta orain berriz. Orain berriz, bai. Eta nolakoa da alkate izatea hemen? Auritzen? Bueno, auritzen edo herri hauetan, bueno, egin behar duzu denetatik. Hori bai, ikusi duzu, batzutan gia edo beste batzutan, eta, bueno, harremanak oso estuak dira jendearekin eta hori, eta, bueno, hori badu gauza onak eta ere gauza txarra, bai, batzutan, pues, bai, nabaritzen da. Konfiantza gehiagik. Bai, eta, bueno, pues, ez dakit pasatzen bazara kaletik, eta, bueno, hau nola dago, ez dakit zer, eta batzutan, bueno, pues, bai, pum. Igual gehiagik momentu bat. Baina, bueno, ez, eramaten da, ongi. Eta nola, zergatik erabaki zenuen nahi zenuela hemen sartu udaletxean? Bueno, nik beti pentsatzen du jendea, bueno, claro, ez dakit aber nola erran. Implikatu behar da, herriko bizian, eta, bueno, baduzu arlo batzuk, bai, eta bat da, hori, alkatea, udala, bai, eta alkatea edo zinegotzia izatea. Eta, bueno, egin alduzu gauza asko herriarentzat, eta, bai. Eta zu ze partidukoa zara? Ez independientea gara, nire taldea, bueno, gu gara agrupazion independiente Aranandi. Aranandi toponimo bat da, herriko toponimo bat. Eta, bueno, gero badugu gauza batzuk herriendako, bueno, bai komunak, eta gero, baina gero, bueno, batzuk dira alderdi batekoa eta beste batzuk... Jende desberdina. Desberdina, bai. Eta ze programarekin edo aurkeztu zineten? Zeintzuk dira zuen, zer nahi duzu egin? Egin, bueno, a ber, programan badakizue gauza batzuk, gauza gehiagik batzutan sartzen dira, baina, bueno, ere gure helburuak, bueno, populazioa mantentzea. Gaur egun jeizten ari da, eta, bueno, gure aldetik, bueno, nahi dugu gutxienez mantentzea. Eta horretarako, bueno, gauza batzuk ere egitea, etxe bizitzak, alokatzeko eta gauza horiek. Eta beste aldetik ere implikatzea, jendea implikatzea. Ez dakit batzutan hori errandu dana, nire etxean ongi eta, batzutan komplikazio bat da. Eta, bueno, zen nahi dute, batzuk etxean
etxean egon, baina gero kexatu bai, kexatu bai. Baina, bueno, pues gure intentzioa da, inplikatzea. Hau ateratzeko denok artean, ez bakarrik. Eta nola uste bakarrik. duzu lortu daitekeela jendea gehiago inplikatzea? Bueno, inplikatzeko, guk uste dugu lehen ezagutu behar duzu. Eta nik beti pentsatzen dut, adibidez, herri txiki batean, igual udalak egiten duena, hor dago, ez, hori, udalak zu jakin behar duzu, zer egiten dugun, udalan, eta, bueno, ez dakit, hori, zerbait zubere, edo populazioa, egin behar da, edo erran behar da, bueno, bai, hori. Eta ze datu aldizkiguzu eman Auritzi buruz? Ze datu herriari buruz? Ze datu? Bai, esan duzu, biztanleria jaisten ari dela. Bai, biztanle zensua, alde batetik da zenso, eta hor gaude 252, eta gero bizitzen, egunero bizitzen, 150 gutxi gora bera. Askoz gutxi dago. Hori da. Bueno, gutxienez, gaztedia gutxienez, hemen egotea. Eta zeintzuk dira ezakit lan sektore nagusiak hemen? Bueno, badaude bi, bat nekazaritza, bai, eta, nekazaritzan adibidez, importantea da eta koskorra, gaur egun gutxienez koskorra, badaude 11 esplotazioei, handiak eta koskorra, gazteak gehienak, gazteak, baina bai, hori alde batetik eta bertzetik turismo, sektor terciario, badaude, bai. Erromesekin. Erromesekin eta turistekin, ere badaude, adibidez, GR11koa, gaur egun, gero eta gehiago pasatzen dira, eta nabaritzen da, horitzen, bai, gauza horiek. Eta zer esango zenuke dela herri honek duen gauzarik onena? Puntu indartsuena edo? Puntu indartsuena? A ber, baina ze... Herriari... Herriari? Bai, herriari buruz. Herriari buruz? Edo zer iruditzen zaizu falta zaiola, gabeziak? Indarra pixka bat, gabeziak, indarra eta hori. Bueno, gauza hon bat da, gure lekua, no? Gure lekua... Kokapena. Bai, kokapena. Niretzat privilegiatuak gara, mendialdean gaude, Pirineoetan, baina lauta batean eta hori nabaritzen da. Badugu ere, turismo aldetik ere, nola Ituriza nola atera da, Auritzen, eta hori ere ikertu behar da, eta ber nola egin dezakegu ongi ateratzea. Bai, hori. Gero badugu ere linduz da, badugu potentzial launitz. Linduz da hegaztin nola pasatzen diren migrazio eta hori ikusteko eta oso importante da. Eta potentzialak badu. Orduan, igual esplotatu behar da gehiago. Hori da. Aulak, hori despopulazioa, implikazioa, batzutan zaila da mugitzea, jendea mugitzea, gutxi gara, baina hori bai. Igual beste herritan, ez dakit, beti ikusten da, zu joaten bazara beste, hori da, zu joaten bazara beste, eta pensatzen duzu, ze ongi egiten duten hemen gauzak, gero barrutik igual desberdina. Hori da, bai. Eta zerbitzu aldetik, nola dago Auritz? Ongi, gutxi gora bera, komarka honetan edo zonalde honetan hiriburua, nola erran, kabezera da, eta badugu denetatik, bai, badu... Beraz, berez bizitzeko behar den guztia, badago. Bai, zentros osasun etxea, eta bai.
Eta inguruko beste alkateekin baduzu harremana? Bai, badugu, bai. Elkartzen zarete? Bai, batzutan, bai. Badugu ere proiektu komuna. Adibidez? Eta adibidez parke mikologiko. Gaur egin parke mikologiko Erroibar, Auritz eta Aurreagan artean. Erroibar da, nola erraten da, ayuntamiento compuesto, badu 11 kontzejuak. Guk gara bakarrik eta Aurreaga, kolegiata da, baina denok artean, adibidez, parke mikologiko egin dugu, eta orain bultzatzen ari da. Hori Erroibarrekin, Aezkoakin ere baduzu harremanak nola mugatzen gara, baina igual egurra edo ateratzeko, igual hobe Auritzetik edo Auritzekoak hobe beste aldetik, eta, badugu harremanak. Eta mugaz bestaldeko herriekin? Badugu ere, hombre, ez zain estuak, igual proiektu hauek adibidez parke mikologiko bat egiteko ez, baina, bai Interregen bidez, Interreg da programa berezi bat, interregiones eta hori, proiektuak ateratzeko bai, badugu, ere urepelekin normalean, hurbilena da, eta badugu, harreman on bat, batzutan, badakizu, hango hartaldeak pasatzen dira Auritzera, eta, baina, hori, Eta urepelez aparte beste herriekin? Ezagutzen, ez dakit, denok artean, ezagutu, proiektu, adibidez, Donibane Garazirekin, egon ginen pixka bat hitz egiten, harresiak, Interregen bidez edo, harresiak konpontzeko bai Auritzekoak, nola izan zuen, orain ja gutxi dago, baina, eta bai Donibane Garaziko harresiak, proiektu bat mantentzeko eta bai. Baina, azkenean ezen, poderoso caballero don dinero erraten da. Azkenean ezen atera proiektu hori. Ezen egin, baina, gutxienez hori, harremanak eta hitz egin genuen hori buruz, eta bai, hori bai. Eta uste duzu etorkizunera begira harreman hauek estutzea eta harreman gehiago sortzea beste herriekin, posible izango litzatekeela? Posible bai, ez dakit, baina, klaro, hori normala, hurbilenekin, hurbilen... hurbilen dauden herriekin. Hori da, harremanak estuago, bai. Baina bai, posible. Nola ere, nik euskaldun, zarra euskaldun berri artean, eta hizkuntza, nabaritzen da, nola, guk Auritzen nire adinekoak denak erraldunak. Eta, harremanak mantentzeko zaila da, baina nola ja, gaztea, lehenak euskaldunak direnez, nik uste dut hori nabarituko da. Eta ordan berpiztu daitezkela indartsuago harreman horiek. Bai. Eta uste duzu onuragarria dela hori? Bai, nola ez. Azkenean muga artifiziala izan zen, bere garaian. Harremanak, muga hori izan zen, baina harremanak izan ziren. Nola galdu zuen, noiz, gutxien gehien, hemen, nola euskara galdu zenean, zenez, jeitsi ziren harremanak, baina, nik uste... Zailagoa zela komunikatzeko. Bai, klaro, baina, nik uste du, gero eta gehiago, posible izango da. Eta orain bukatzeko aukera izan da mezu bat bidaltzeko hemen mugaz bestaldeko alkateei, adibidez, zer esango zenieke? Edo galderaren bat izango zenuke, ezakit? Edo proposamenen bat. Proposaren... Adibidez, noiz oraindik harremanak ez duzuen alkateren batekin? Adibidez,
claro, Urepelekoa Michel Ernaga eta gero sindikatukoa Michel... Ba, aiei adibidez, zer esango zenieke. Bueno, nola batzutan, nola elkartzen gara, bazkaltzen eta hori, baina, bueno, pues, nik ere batzutan nola pentsatzen dut, bakarrik hau, no? Bueno, pues, importante da ere han egotea eta mantentzea, no? Eta, bueno, pues, jarraitu behar dugu, denok artean, bueno, gauzak ateratzen. Badugu arazo batzuk berdinak, igual hemen gogorrago, alde honetan gogorrago, politikak desberdinak izan direlako, bai iparraldean eta bai hegoaldean. Eta, bueno, horregatik nik ez dakit, bueno, pues, baina arazoak berberak, eta, bueno, pues, denok artean ateratzen dugu. Eta harremana mantendu. Bai. Vale. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei, etortzeagatik. Horrengora arte. Bueno, nahi duzun artio, bai. Mila esker. Vale, bueno. Orduan, lekoren gira beti, erriko etxan aldiuntan zurekin izen betbedea uzapeza, eguran? Eguran. Orduan, lehenik hasteko gitan diguzu, zure bilibidea uzapeza izan aintzin, perba? Historio luzea. Labur hilduz. Bai, labur. Nima historia niz ofizioaz, eta gero hezitzaile teknikoa bilakatu niz, dila 30 bat urte. Gazte txoek ilanari naiz lanean, beraz, formakuntzan eta ofizioari buruz laguntzaile gisa, gazte horiek 13 eta 21 bat urte artean. Noiz izan zira lehen aldikot uzapeza hautatua? Bez 2008an, lehen hauteskundetan. Horretzen zira, zer zen zure programa, zer zen zure proposabenak? Wow! Edo nahi goztu joan aldikoa? Zen 2005an? Bai, programak hain izaziren, nola erran, orokorki xeeki ez dakit oraintza isusen. Proposamena handienak, ludienak? Baina zen garroaren ingurian, hori badakit gure taldearen sortzailea zela garroko gaia. Eta hor nahi ginuen, garroan babestu lurrak, zeren pentsatzen ginuen lurra dela produkzio emaiteko eta jendea eta animaliak jatera eta emaiteko, ez eta usinen egiteko, hortaik abiatu zen, eta gero hortik landa, gazteri buruz ere, pentsatzen ginuen zerbait behartzela egin, eskolari buruz ere, eta gero sartu eta proiektuak etortzen dira. Horretazten diguzu, garroa zer den bihitzez? Bihitzez garroa zen etxalde bat, aspaldikotzat etxalde puxka bat abandonatia izan zena, demoran, lehenoko jabetaik, ez zuten txegidaik, beraz izan zen gizon bat Amerikatetik etorria, Hipólito Leska, eta harek eosi zuen eremu hori eta gaztelua, eta uste dut demoraetan 55 hektara bazirela, hogoi heletan eta 55 lekornen, eta deliberatu zuen erostea eremu hori laborantxari laneko tresna bat emaiteko. Hori zen gerla ondoan, biharren gerla ondoan, eta pentsatzen baitzuen eskoalerriko laborantxak behar zuela modernizatu eta pixka bat ahantzatu. Eta egin zuen, diru zama bat eman zuen, ere ikastetxe bat, laborantxako eskola baten muntatzeko. Eta naiz eta eskoalerian iparaldean etzen instituziorik, eman zuen erosi etxalde hori, Baionako hiriari. Eta kopil, osatia zen, kopil delako elkarte hori osatia zen, bai Siberotar, bai Banaferako
Lapurdiko eta Lapurdiko diren gizon hautetsi edo jakintxun batzuen eskutan eman du proiektu hori. Eta hori, eskola hori bizi izan zen 35 urtez. Eta gero gelditu zen, alainen, sobera obrak baziren berriz antolatzeko. Eta gero laborantzako etxalde bat bilakatu da, behi esne produkzio bat plantatu da, eta hortian izan dira kooperatiba bat zuen antolatzailea. Eta gero delako kooperatiba hori gelditu eta 2007an, beraz, itzuli da gure herrirat. Lekorneko herria jabetu da eremu horietaz. Eta geroztik gure eskutan da. Gaur egun, Lekorneko herriaren do herriko etxearen proiektu lodiena, zer egitaike? Orain? Bai. Orain da Hori garroa beti? Garroa beti hor da, bai. Lurren historioa, pixka bat konpontiak ditugu, parte emana dugu, beraz, baratzeki biologikoen ekartzeko, eta hor 10 hektara eman agintuen baratzeki egiteko, eta beste 20 eta 25 hektarak gu hauk antolatzen ditugu, eta herriko laborantzari edo laborariek emaiten ditugu, emaiten saltzen, belarra eta moskinak horik balia dezaten lur hori. Lurren historioa egina da, gure ene pena hasteko ez baitugu gaztelu murruen, gaztelu horren barnean proiekturik kokatu, aski importanta, bizi arazteko eta berriz antolatzeko gaztelu hori. Naiz eta bazen askil hainitz lan egiteko eremuen janik edertzeko, pentsatzen ginuen, edertuz gauzak eginen zila emeki, baina erran behar da gastu handiko obrak behar diela egin gaztelu hortan, eta zerrendako guk nahi ginuke bai beti laborantzari lotia dadin horgo proiektu bat, baina badakigu laborantza ez dela aski izanen, beste ideie batzu bagintuen, baina ez dugu deus antzatu eskolde hortaik. Naiz eta badugu zizelkari bat, aterbetzen duguna, eta istantian esti produkzio bat izanen da, delako estian ateratzeko eta transformatzeko laboratorio bat eginen da. Bada talde bat osatu dena eta hamos bat kide dira eta galdein daukute, gela bat ukaiten altzuten ez eta baietz guk plazerrekin biztan dena, bizia ekartzen baitu leku hortan eta generat estia biztan dena erlekilan lotia da eta erliak baratzeki lan eta inguruan medak iran. Zeren biologiko lurrak dira denak, itzuli gintuen horik 2009an. Hori da proiekturik eta pena pixka bat ez antzaturik eta orain arte. Gero beste proiektu bat bai badugu hemen antolatzen ari duguna, herrieko etxe hemen. Herri erdian badugu etxe handi bat, leheno etxaldea izan zena eta eskola ondoan, eta hor deliberatu dugu, beraz, eskola bat egitea eta herriko etxe bat. Eta hori obrak hasia dira, eta ez dira bururatiak, baina pentsu dut heldu urteko eginen diela. Eta orainko herriko etxea, zer bilakatuko daike? Eta hau bilaka litaike, bai beste bizitegi bat,
posible da, gero baditugu asko hainitz elkarte, eta galdeiten didugute beti gela batzu antolatzeko, eta biltzaren egiteko, eta behaz, bada, ez da arrazorik helburiak hatxeman ditugu hemengo herriko etxenako. Aipatzen dugu usu Euskal Herriko herrietan edo jendea gutitzen dela herrietan edo ungeitzen eta sobera gitzen. Hemen lekorren pixkat bi leku horien hartan ziste, zertan ziste penaltik. Arrunt erdian gila, ekilibro hortan gila, gure populazio emendatzen ari da, poliki, unetaik batez emendatzen da, eta uste dut, movimendu ona dela, mail ona. Ez da sobera emendatzen? Ez da sobera emendatzen, behar dena, eta behar da ere, gazteria behar da etorrazi, eta hortako ere funtsian baditugu bizitegiak eginak, lehen mandatean. Baina ez gu erdian gira, ez gira kostaldetik sobera urrun, eta barnekaldetik ere ez gira urrun, Zertan nahi dira jendeak hemen lanean, zer da gehiengoan laborantzak badu toki lodia? Bai, toki handia du laborantzak, ziren 21 etxalde, naiz eta txipitzen ari diren, eta hor badugu arrenguratzekoa geroari buruz, baina ere beste eskoldetik bada gaztiak plantatzen dienak, eta oraintxe berroi urteko gaztiak badira hogoi bat etxalde, eta horrek esperantza emaiten du. Baina, biztan dena, geroari buruz baditugu somit gogoeta egiteko, berriz plantatzeko gaztiak, eta sustut etxalde horiek ez diten nola erran, behesi edo lurreak eskund eta ezker joaiteko behar gintuzke atxiki, etxalde horiek osoki, gazte batzuen plantatzeko edo beste familiatzuen plantatzeko. Baina hor bada lan iziarri egiteko, eta uste dut laborantzak gamerek ilan, biek ilan, behar dugula lan egin hori guz. Arten zuen 51 bat etxale, zenbat biztanleen entzat? Bai, 890. Hain da ere orduan 50 etxale? Bai, horik, anitz edo, hala da, oraintxe, banan, hemendik 10 urtean burian erditaratuko da. Saharrak geldituko dira, eta ez dute hainiz badira etxegidarik, eta hori... Gazteak ez dute berriz hartzen, edo beste lan bidea ditzen zuzte? Badira gazteak hartzen dutena, baina behar ez aski. Pajian badira usten dutenak ere, eta etxalde tipiak ardura, baina... Baitu zuen hemen loturak Nafarroa edo Gipuzkoarekin, hango erriko jendearekin, erriko etxerekin loturak baitu zuen? Batere. Erriko etxe bezala? Zuzenean batere. Batere? Ez. Eta beharraz da senditzen? Edo demora da senditzen? Ez, aukerak badira, balita ezke, baina ez dugu loturarik. Zer ekarlion bai, ustuko, idekitosun bat ekarlezake, egia gure gogoratzen zait, gure programan baginuela parezkatzea, beste hiri batek ilan, pentsu ginoen biztan dena, hegoaldeko herri batek ilan egitea, ez dugu bururat eman proiektu. Zire ideiak, herri ideiak zuzenak edo? Ez bate, ez egiren sekan pixka bat, eta gero gauzak priorizatzen dira, eta beste gai batzu hartu gaituztenak. Nola ikusten duzu Lekorne, mendik 15 urte, zertara doa? Zer ustez, jende gehiago, euskaldunago, nola ikusten duzu egia bihitzez, jango dugu? Bihitzez? Zaila da. Globalitatean jai dut. Ni, optimismoan naiz, nik badut konfientzia gazterian,
Eta ikusten dutalarik holako gazteria hemen herrian, lotura hori, herria ekilan, uste dut aktivitateak segituko duela. Errandutan bezala ez gira kostaldetik urrun eta lanetik urrun, errandezake. Eta herri elkargo berri horrek ilan ere pentsu dut aktivitateak eta lantegiak gehiago eta gehiago plantatuko direra barnekaldian. Hasteko ene idealitake ekonomiko gune horiek barnekaldian, populazionean eta azkartzeko eta finkatzeko. Gulek honen untxagira, ustuko, eskolde hortai, populazione mendeketa polita bada, gero lanak manatzen du, ardura, geroari buruz. Gero kultur eta eskuara mailan, guk baditugu hogoi bat hemen elkarte, eta arras eskuarari lotia direnak, generat badugu ikastola bat, behaz horrek bizia emaiten du eskuarari, eta ibiltzeko ere manera edo aukerak baditugu eskuaraz, guk hasteko entxatu gira egiteat, elebiduna bihurtzeat osatzen ditugu, bai urteko jurnala, kaseta, eskuarari bere tokia emaiteko. Pentsu dut, moimendu hori nahita ez baitira denak ados, baina emendatuz joanen dela, uste dut. Espiritu hori saitia dela, izan dira urte zailak eskuarari buruz, bada, gelditzen da, delako beldur hori, zenako eskuara erakatsi, zenako ikasi, bada, beldur bat, baina orokorki enustuko emeki sozializatuko da galdera hori, eskuara emendatuko da enustuko. Lucien Witzer, mil esker, eta orduan laster arte? Mil esker zue. Kaixo, Juanjo. Kaixo. Kontatuko diguzu nor zaren zu? Pues ni, nahi, ez dakit, ez dakit nola naiz ni, naiz hori, taxi biltzen. Taxi gidaria? Bai, taxi gidaria, gero hemen dauka jatetxe bat, ni sukaldean nago, nire emaztea kanpoan, eta noizen behin barnean ere. Eta, hemen gaude, guk etorri ginen hona dula, ez naiz hemen goa, Minetik, zen duela, ez dakit, 25 urte duela ja. Eta erabakitzen nuen? Eta erabaki genuen hori, hemen bizitzea, eta bizi modua hori lortzeko, behar duzu zerbait. Beti bezala, guk ez daukagu behiak, ez daukagu lurramen, eta, azkenean, azkenean hori lokatzen taberna txiki bat. Egon ginen, ez dakite, 4 edo 5 urte. Eta gero, genuen aukera lurra zati bat erortzea. Eta, egin genuen hau. Jatetxea? Bai, jatetxea duela ja 20 urte. Aritza jatetxea? Bai, aritza jatetxea. Nire semea bezala, aritza. Eta nola erabakitzen duten auritzera etortzea? Ez dakit, niri hori Pirineoa aldera nahi duke joan, eta azkenean hori alde hau pila gustatzen zait. Eta orduan, erabaki genuen hori hona etortzea eta... Eta zaila izan zen jatetxe bat irekitzea hemen? A ber, zaila, zaila, negozio guztiak zailak dira. Eta hemen Iruña baino. Baina zailagoa? Baina zailagoa, bai. Zergatik, hori, hemen bautzu lana, hori, segun ze garaietan, hori, bai. Gero neguan luzea da, oso luzea, eta, jendea, bakarrik hori, larun badatero, igandero, bai, etortzen dira, biltzeko, hemen dira, edo, lurra badago, etortzen dira, biltzeko, zarekin, edo hori.
Eta gero, bueno, bai, udan, du lan haunitz, bai, baina, bueno, hori, gauzak, hemen desberdinak dira, joan baduzu pizkanaka, hori, ez, igual, Iruñan bezala, egunero lanpilo bat, ez dakizen bat, zerbitzailea, hemen ez, hori, nire emazte biok gaude hemen, noizean behin, hori, laguntzeko, igual, zemarabekin, igual, hemen, hori, lanean, hori, asteguretan, hori. Neguak motelak eta gero... Neguak motelak, bai, bueno, segun hori, lurra badago, bai, uste etortzen da jendea, bai. Elurrak animatzen du jendea etortzera. Bai, hombre, egun berda hori, uraldea perfecto ia, eguzkikin, elurra, betizka badago hori, bai, horre, duzu, ez dakit hori. Eta gero, ze jende mota etortzen da, adibidez, udan eta udazkenean? Udan gehienak etortzen direna, hori, katalanak, Valentziakoa, Madrilikoa, hori, gero... Oporretan turista... Bai, turistak, bai, etortzen dira, igual, daude, igual tuteran, eta etortzen dira, horregara, ikusteko, ez dakit, la tumba Sancho Fuerte, ez dakit zer, gero, etortzen dira ona, bazkaltzeko. Eta ja, udazkenean, hori, jende, bengoa Euskal Herriko jendea, Iruñakoa, hori... Garaiaren arabera aldatzen da erabat eta torren jende mota, ez? Bai, aldatzen da, bai. Eta gero ere, taxi bat duzu, ez? Taxi ere... Eta hori noiz hasi zinen, eta nola? Hori, lehen zeuen hori, hemen taxi zar bat, ez? Taxi gidari zar bat, ez? Eta errantzian, zu hartu behar duzu hau, nik ezin dut hori, nik jatetxan nago eta bai ez, zu moldatu alduzu, ez dakiz zer, eta nik azkenean, emesteagatik, bai ez, biok artean ja moldatuko dut, ez dakiz zer, eta hartu duela, igual bos urte duela. Eta hori, taxiri esker, hemen gaude, bakizu hori, krisiren garaian, izan zen hori, kristonostika da. Bai, hemen. Bai, hemen hori, jendea, hori, gutiago, eta azkenean, hori, jode. Eta hori, taxiari esker hori, Eta nola moldatzen zara ibiltzeko bai jatetxean eta bai taxian? Nire semekin edo bestela, badugu hori mutiko bat, noizean behin hori, edo bestela beste taxikin. Inguruko beste? Bai, ingurukoa. Eta hemen gaude, bos, hori, bos. Herri desberdinetan? Bai, luzain dago bat, gero Auzperrin eta Erro Sarana dago beste bi, gero Garraldan bat, eta nik hemen. Eta taxista moduan lan asko egiten duzu? Lan asko beti bezala, jatetzan bezala. Baina esan nahi dut, jende askok erabiltzen du? Bai, gehienak erabiltzen dutena dira, bidea egiten duten. Erromesek. Bai. Haiek, normalean, etortzen dira Donibane Garazitik, horregaraino, eta etapa hori da, gogorra, luzea, eta gero hori, mentik atibidez hori, Donibane Garazitik dago, ez dakite, 1 metro, eta igotzen dira 1.400 metrotara, eta gero jaisten dira, eta deskolokaz completamente. Eta haiek gero, igual jarritzeko, edo igual hor, igual ez dago lekurik, eta behar dut taxi bat ez dakit, dirua ateratzeko, nik hemen duan nagonez, hori, deitzen diaten niri, joateko, arantz, hori, hartzeko, turista eta kartzeko dirua ateratzeko, supermerkatura, edo farmaziara, edo ezakit hori. Baina dena den hori ere erromesak kontzentratuko dira gehiago urteko garai batetan? Bai, hori, justo hasten dira. Apirilean, guti gora bera, gero hilabete gogorrena da maiatza eta gorila, eta jende desberdina. Normalean kanpotarrak etortzen dira gehienak, etortzen direna maiatzan. Hori, edo zein lekutan, amerikatarranak, ezagite, alemana, ingelesa, iparraldekoak, eta gero ja, agorrilean, etortzen dira, estatukoa etortzen dira. Eta familiak, umeekin,
bai. Eta gero beste hilabete gorena hori, pues, iraila da. Eta gero urteko beste hilabetetan, erromesak ez daudenean, taxi erabiltzaileak nortzuk izaten? Nik adibidez, nik eta hemen ingurukoak egiten dugu eskolarra. Eramaten dugu umeak, nik adibidez egiten duk hartze garana, eta luzeidekoa ere. Eta hor daude, hartzen daude, ez dakit zenbat umeak daude, bederatzi 10 ume. Eta hartzen dituzu eta eskolara? Bai, eskolara, agoitzeraino. Eta hori egunero. Eta hori da Nafarroako gobernuaren zerbitzua bat? Bai, hori. Eta gero ja, igual, hemengoak, batzuk Iruñera, baina gehiena hori. Eta beraz, inguruko taxistekin eta jatetxea dituzten pertsonekin baduzu harremana? Bai, hombre. Taxistekin esan duzu, beti zaudetela kontaktuen, ez? Zuk ezin baduzu, beste norbait? Bai, hori da. Ez que, bestela, ez que... Beraz, harreman hona baduzu eta? Hombre, hori lana hobe egiteko ez azkenean. Elkarlanean aritzen zaretu orduan. Bai, eta hemen ondoan gaude denak eta hori egin badugu. Ez, bestela. Eta adibidez, iparraldekoekin baduzu harremanik, bai taxista edo jatetxeak dituztenekin? Bai, jatetxeekin ez hainbeste, azkenean, mengo jatetxeak, bai, ingurukoak? Bai, ingurukoak. Eta gero ja, iparraldekoak, batzuekin bai. Eta ezagutzen duzu... Bai, biztaz edo, igual, tortzen dira una baskatzea eta gu joten gira, hori bazkaltzeko eta, bai. Eta orduan ezagutzen duzu hango egoera? Ea desberdina denan negozio bat montatzea eta jatetxea izatea? Hombre, nire ustez, bertzaldean, negozio bat montatzeko hemen baino, ez dakite, errezagoa. Errezago? Bai nintzako, uste baietz. Hemen administrazioan jartzen dituzte hori. Trabasko. Trabasko. Egin behar duz ez dakiz, pilo bat. Eta hor, beste gauza, uste dute ez, nik behin itzien nuen hori, unkiko bat tegin, eta errantzian hori, nik eskatu nuen hori, laguntza, eta hori da, hemen da hori, 3 hilabete, eta nahiko, eta hemen, hau egiteko, mekauen dit. La ventanilla única ez dakiz, jo mertu, bitula gehi urte ja, Eta taxiarekin, adibidez? Taxiarekin... Badago desberdintasuna... Prezioak. Han, iparraldean, garestikoak, garestiagoak dira. Prezioak hemen, adibidez, metik Doni Mane garaziraino, prezioa, 55 euro. Haiek, uste dut, ia 60. Bai, hori, Eta adibidez, Mendiondo herria ezagutzen duzu iparraldean? Mendiondo? Bai. Ez... Bakarrik baduzu erlazioa hemen inguru hurbilan dauden? Bai, hori, igual banka, urepel, itzazu bai, baina igual da, modez. Eta uste duzu dituzuen harremanak onuragarriak direla? Ez dakit. Ez dakit. Eta harremanak gehiago egon beharko zirela zuen artean? Ni uste dut, hemengo inguruak egin behar dira harremanak gehiago uste dut, bai. Hori, azkenean egin behar dugu alde bat, ez dakit edo zona bat, ez denak artean betzeko eta lan asko eukitzeko, ez. Hori denak artean igual bai. Elkar lagundu? Bai, elkar lagundu, baina hori azkenean nahi baten dira bere kabuz, eta gauza asko egiten dituzte,
beti, zuk ikusten duzu harri bat mendi batean, eta ziur dagoela norbaitek eramaten duena jendea ez daki zer, eta nahi bari baduzu gero joan behar duzu beste jatetxera baskaltzeko, eta deskuentu duzu hor, eta hemen ez. Handute guztia antolatu dago bezala. Bai, hemen jendea normalean bakoitza joaten da bere kabuz. Eta azkenean ez eta egit igual oitura. Ordan bai badaudela desberdintasunak, ez? Desberdintasunak bai, hori, bueno, gero, pues, baimenak, hemen, ezin duzu kartelan jarri, ez dakiz zer, eta hor, gero zin lekutan, jatetxea. Igual badago mendian zehar, pues, alduzu joan, txartela, venga, hemen ez. Hemen beti hori, arazoak. Ezin gauza egiteko. Eta orain bukatzeko aukera izan da mezu edo galderaren bat bidaltzeko mugaz bestaleko adibidez taxista bati edo jatetxea duen norbaiti? Jatetxea norbaiti, bueno, pues hori zuk eran duzun lehen bezala, hori pues elkartu behar dugula. Denak artean igual, bueno, hor dago pues alde hori pues Urepel, Banka, guk ondoan gaudere, Dori Mari Garazi, Baigorri. Eta, bueno, inguran gaude, eta, bueno, igual, hori aukera, bueno... Behintzat elkar ezagutu eta ea zer... Bai, hori, ia zer egin gaitezke denak artean, hori. Ba, mila esker, Juanjo, gurekin egoteagatik. Bueno, bai. Lekoren gira liontan, zurekin argitxu itorria egunan? Egunan. Orduan, hemen gira Garroa kooperatiban, gezkerren dut, Garroa SIC, hartzen duzu? Bai, frantzesez SIC edo SKIC gaiten dena. SCIC? Société Coopérative d'Intérêt Collectif. Zer nahi du horrek, zer da orduan Garroa kolektiboa edo kooperatiba? Kooperatiba, ezagutzen ditugun kooperatibak bezala, frantzian badira SCOP kooperatibak eta SKIC kooperatibak. Desberdintasuna SKIC kooperatibetan kolektibitateak sartzen aldirela. Hor, erri elkargoa eta errikoetxeak parteak hartu ditu gure kooperatiban. Ados. Eta zer egiten duzu hemen, azkenan laborariak ditzen? Gure lana, baratze gintza biologikoaren inguruan egiten dugu. Beraz, baratzekariak ekoizten ditugu. Eta formakuntza ere egiten dugu. Nahi du, baratzegintzan instalatu nahi dituzten gazteak formatzen ditugula. Eta beste proiektu ere batzu lantzen ditugu, arbolak lantzen ditugu, Artogorri elkartean gira ere hartua egiten dugu. Hori dena kooperatiba forman. Erratun zuarik dugu, nor ziste azkenan ditz? Orduan hor langile bezala bost gira, hiru kooperatzaile gehi apprentiza bat, azparnen baratzegintza formakuntza bat badelako eta sasoinandako langile bat. Gero gure kooperatiban 85 kide gira, beraz langileak eta gero badira beste talde edo elkarte batzu, kolektibitateetan Lekorneko errikoetxea, gero orain Euskal Herriko Herri Elkargoa, CAPB egiten dena, gero beste ezagunak direnak hemen, Ble elkartea, Laborantza Gamara, Idoki elkartea, Kuma batzu, eta gero beste skop batzu eta beste laguntzaile batzu ere. Jai du laborariek azkenan pixka bat formatzuntela talde bat, gero ornitzeko kooperatiba? Hemen dugu gu gira laborari baten lana egiten dugu, baina ez gira laborariak. Laborariaren lana egiten dugu, baina langile, kooperatibaren langile gira. Hori da behitasuna. Hala, hori behia da. Euskal Herrian uste duen aldia da egiten dela. Ados. Eta zer egiten duzue, baratzegintzak jande dazu, susenago? Baratzegintzak, egiten ditugu sasoineko baratzekariak, berrogei baratzekari desberdin, negutegietan eta kanpoan ere. Baditugu 7 hektara kanpoan, gehi kasik 5.000 metra karatu negutegi. Gero egiten ditugu ere beraz hor berrogeita bost baratzekari desberdin, sasoineko baratzekariak, negutegiak ez ditugu berotzen.
saltzen ditugunak zuzenean, baita ere kostaldeko eta hemengo bio dendetan eta kantinetan ere. Eta hor adibidez, Lekorneko kantinan ere. Zenbat produzitzen duzue hilabetan edo urtean, ezakin nola konatzen duzue tonaka? Erraiten aldugu 80-90 tona baratzekari. Urtean zehar? Urtean zehar, eta horrek jain du aski dela, jan duzu kantina batentzat? Ez da sekulan aski, jakin behar da iparraldean jaten ditugun baratzekari gehienak kanpotik heldu direla. Kanpotik janai da bai Frantziatik, baina Espainiatik, Europatik. Orduan ez da sekulan aski, baina guk gure modeloan entziatzen gira bai dugun dena saltzen. Eta pixkanaka handitzen ari da, edo badira oztopoak horrentzako? Handitzeko eremua behar da, guk gero xantza bat dugu zenta Lekorneko errikoetxeak eremua uzten digu. Eremu hori da Garro Gazteluaren inguruko eremuetan. Garro Gaztelua eta inguruak Lekorneko errikoetxearenak dira, beraz alokatzen digute 9 hektara gure aktibitatean egiteko. Gero beste kasu egin behar da ere, langileak adibidez behar dira langileak formatu, eta guk kooperatiba forma utatu dugu, egan nahi du sekatzen ditugula langileak ere kooperatiban txartzeko eta kooperatiba animatzeko prest direnak. Ez dizu galetu noiz sortu zen eta nork sortu zuen? Sortu zen 2011an, eta hasi zen 2 urte haintzin lana errikoetxekoak, erri elkargokoak, ble elkarteak, laborantza gambarak, proiektu bat nahi zuten muntatu Garroko lurretan. Eta atera zen kantinentzat eta baratzekariak falta zirela, beraz horren inguruan hasi zen pixkat muntatzen. Ni adibidez, ni partikular gisa, nola egin behar dut erosteko zuen produktuak? Proposatzen ditugu amapetan txaskiak. Jaten duzu zer diren amapak? Amapak kontsumitzaile sare bat sortzen da, jendea biltzen da talde bat muntatzen du, eta talde horrek produktuak erosten ditu, guri baratzekariak kontraktuak eginez. Egiten dituzte 3 hilabete, 6 hilabete edo urte bateko kontratuak, eta denbora horretan baratzezainak baratzekariak ekartzen ditu. Orduan, jendeentzat ontsa dena da segur dira urte guzian baratzekariak ukanen dituztela biologikoak eta bertakoak, eta laborarientzat edo guretzat ontsa da, zenta segur gira baratzekari kopuru hori saldu dela eta aintzinetik pagatua dela. Eta zer da, aste oro, bi astero? Baratzekarientzat astero. Gero beste produktuentzat behar da izaiten alda hilabetean behin edo 15 egunero, baina baratzekarientzat astero da. Saski bat egiten zuen, zuek kooperatiba gehi beste laborari edo... Ez, guk bakarrik ez da beste laboraririk, guk gira ekoizle. Bai, bala. Ze preziotan egiten da amap hori? Dependi, bakutsak gero badira 1500 famili amapetan ere, iparaldean, ordan guk baditugu 60 bat gure amapetan, baina aski garatua da ere iparaldean hori. Guk adibidez posatzen ditugun saskiak dira, uste dut 12 eta 15 euroko saskiak astero. Eta hori baduzu nahikoa aste bat entzailateko... Bai. Bai. Bakizu nola pasten den Nafarroako egietan, badiren nola amapak, badiren kolektiboak edo hola? Iduritzen zait askoz gutio bat dela. Salmenta zuzena eta amapena askoz gutio bat dela. Zuzue kontaktuak Nafarroako laborariekin? Guti, zenta guk gure sarea, ble sarea da, iparaldeko sarea dugu. Eta gero baratzegintza egualdean ez da bate berdina. Edo badira etxalde handi batzu pixkat industrialak, edo tipi batzu. Ez da hemen bezala garatua, eta gero egia ezan lan hainiz bat dugula beti, eta ez dugula demorarik nahi genuke, baina ez dugu demorarik joaiteko, bisitak egiteko edo. Zer dira tendentziak gaur egun, Garroentzat nola ikusten duzu Garroa hemendik 10-15 urte, langile gehiago edatuko da? Orduan, helburua da ere gure kooperatiba nahi dugu izan ala ere tipi egon.
Horren ezakit euskaraz, eta jumen, jango nuke frantzesez, euskaraz ezakit pixkat tipi. En fait, gure lan antolakuntzan nahi dugu erabakiak denek hartzen ditugu elgarrekin. Ez da buru bat edo buruzagi bat, eta berak eta erraiten du bestetiz egin. Zinez nahi dugu hori izan, denek parte hartzen dugu gure erabakietan eta gure lan tresna kudeatzen. Beraz erran nahi du ez dugula sobera onditu behar. Hori. Gero bigarren gauza biziki zaitasun hainez ditugu langileak atxemaiteko. Zenta langile formatuak eta motivatuak atxemaiteko. Beraz, ez da ere jende... Gerozta gutxiako bat dira, hortan sartu nahi bizenak? Ez, gerozta gehiago, baina iparraldean baratzegintza biologiko hainitz emendatu da azken urteetan, beraz lan hainiz bada. Eta ez dugu beti jende formatuak atxemaiten. Edo bestela atxemaiten ditugu jende batzu, baina ahas idealizatzen dute. Pentsatzen dute baratzegintza profesionala dela baratzitipia egitea bezala. Gehi, permakultur, moda eta horrelako modak. Egan nahi du, badela biskat dekalaja handi bat, errealitatea baratzegintza profesionala eta jendek amesten duten bezala gure ofizioa. Horrek ere egiten du, zaila dela batzutan jende atxemaiteko. Gero heldu den urteetan guk helburua dugu fruituak gehiago egitea. Hasi gira arbolak landatzen, egia da Euskal-Herrian ez dela kasik hemen iparraldean fruiturik, beraz gure helburua da pixkat fruituak ere egitea. Eta gero heldu den urteetan dugun proiektua gure landare tipiak egitea ere. Hor, landatzen ditugun landare tipiak landatzen ditugunak, entzara tipi-tipiak eta landare tipi guz. Beratzekari landare tipiak erosten ditugu beste leku batean. Eta montatu dugu proiektu bat, beste 3 baratze zainekin, hemen eginen ditugu landare tipiak. Argitxu eturria, nesker? Kaixo Irkus. Zu, ibilia zara 1000 saltxetan, eta nola aurkeztuko zenuke zure burua? Beti esan dudana, euskararen militanteak izan gara, benetan, eta anai asko izan gara, eta horrek agian egin gaitu pixka bat artista kakotxartean. Zenteak artista edozein deitzen dio eta kakotxartean, baina 1000 gauzetan ibilia naiz, nola baita esateko, eta, niri buruari emango nioke 7, 8, 10 puntuazioa. Artista moduan diozu edo... Egin ditudan gauza guztietaz. Guztiak. Pentsatu behar da, errefuxiatua izan ginela, Beskoitzen, aitak etxe bat erosi zuen beharrezkoa zelako, gerlak luzaz iraunduko zuelako, baina geure ontasun guztiak gelditu ziren Bilbon, beste batzuen eskuetan, eta ez du etxea berreskuratu, ez ezer orduan. Berriz hasi behar izan ginen, 11 izan ginen azkenean, eta neguak luzeak ziren, lokatza zegoen etxe inguruan, eta orduan zerekin, orduan ez zegoen telebistarik, ez mobiliarik, ez ezer, eta orduan zerekin eta egiten genituen gure arratsaldeak edo egun ilunak edo lehituz, irakurriz, edo dantzak ikasiz, edo kantuak ikasiz, edo antzerkia eginez, eta familia barruan egin genituen 1000 gauza. Jende harritua zen, baina hori egiten genuen. Eta hortik hasi ginen, kantuz ere, aitak ez zuen botz honik, mitinak eta eman zituen ez dakitzen bat, eta orduan abotza galdu zuen, baina ama bai. Bernaola zan zoragarri, ama kantatzen zuen oso ongi, eta bere anaiak ere, eta orduan hortik hartu genituen, segurazki, kantuaren gustoa, baina abotzak. Nik esango nuke anaiek, mutikoak ez genuela neskek zuten botza, ederragoa zuten,
eskek, mutikoe baino, denak belarria ondo ginuen eta oso ongi familiarteko botzak enpaste hobea izaten dute beste, eta hortaz baliatu gara mila gauzetan. Ibili izan zarete kantatzen? Bai, kantatzen eta dantzan, olaetan sartu ginen, hiru anaia, baina ni gehien iraundu nuena ni izan nintzen. Eta kantatzen, arrebak talde batzuten, mutikoek beste bat, eta 8 batera beste bat, hirugarren bat. Orduan horretan, Bilbon, ez dakit ezagutzen duzuen, La Familia Trapp nortzen. Austriako batzuk, 7 ziren, eta ihes egin izan behar zuten Austriatik, eta orduan bere bizitza defendatu zuten denek kantatuz. Antzerkietan eta horrekin irabazi zuten bere bizitza. Eta guri ezarri ziguten La Familia Trapp de Bilbao eta hori 55ean edo izango zen. Berdin ibiltzen zinetelako? Bai, guk 10 ginen, beraiek 7 eta guk 10. Bai, Beraz, Bilbon jaio, gero joan behar izan zineten iparraldera? Bai, eskoitze. Eta gero berriz Bilbora itzuli zineten? Bilbora, 53an. Eta orain bizitzara auritzen? Bai. Nola izan da guzti hori? Bilbora, gero Bilbon etxez aldatu nuen eta joan ginen aeroportua dauen lekuan Loiura, eta hor sartu nintzen, udaletxean klaseak ematen nituen, euskerako klaseak, Sondikan, Derion eta hor. Eta gero, Zeberion ere pasan nuen 10 urte herri txiki batean, Arratia erdian, eta zoragarria izan zen ere bai. Han gauza asko ikasi genituen baserritarretaz. Bere kantu zarrak, dantza zarrak eta hori guztiek bera egin ikasi genituen. Eta gero beti segitu dugu lan. Anai bat edo bestea, guk kuarteto zoroa sortu ginunean 1957aren amaieran izango zen, 18an. Michel Abegeri askok esan dutena Euskal Kanta Berriaren sortzailea izan zela eta 71ean, eta hori ez da egia. Michel Abegerik nola zen, Lapurtarren biltzarra egiten zen herri batean, urtero egiten zen herri diferente batean, eta han lehendakaria zen Michel Abegeri medikua zana eta kantuak egin zituen gizon bat. Eta guri entzutean gitarrarekin eta esan zuen, hau da nahi nuena, berak kantuak egiten zituen pianoz, eta guri ikusita gitarrarekin, bera ez zen ausartzen gitarra erabiltzea, Iparragirrek erabiltzi zuen gitarra, beraz. Guk ere Iparragirreren segida hartu genuen eta gitarrarekin hasi ginen. Orduan, Michel Abegeri ikasi zuen 2 urtez gitarra jotzen, eta gero kantuak egin zituen. Bere lehen diska atera aurretik, etxera bialdi zuen bere emaztea, ni Bilbon nengoen, garai hartan, emaztea bialdi zuen anaien bila ze kantu behar zituen grabatu esateko, bere jakin nahi zuen, nola pentsatzen zuten, edo zeintzuk behar zituen plazatu eta zeintzuk kendu. Eta aukeratu zituzten 6 kanta, uste dut, eta diskoa atara zuen 73an, Michel Abegeri. Eta Michel Abegeri izan da askorentzako Euskal Kantuan, Kanta Berrian, lehen kantaria. Guk aurretik ginen, eta guri esan zigun gauza bat oso polita zana. Iparraldean Zorroa deitzen da bigarren belar mosketari. Irailean egiten dana. Eta irailean izan zen, eta orduan altxatu zen, eta zi existen egiazko zorro berria. Guk zoroa ginen, eta atera zuen zorro berria, lanuda hierba antzuena. Horra, ginen, eta katatu gendun urte batzutan gero 2 anaiak ihes egin behar izan zuten Bilbotik, Iker
nahiaren aita dena, eta Ugutz, eta orduan kuartetoa apurtu egin pixka bat, sartu nuen beste nahi bat, alatz guekin, eta sartu nuen nik aukeratu nituen botzak koldo minaur bajoa, oso ona zana. Baina ez zeukan besteak zeukan musikalidadea, ez da nola esan. Ugutz falta zen eta... Nabari zen falta zen. Bai, 73an desagertu zen kuartetoa, pena bat. Nire mementorik zoragarrienak izan ziren horiek, dantza, hola eta gero kantua. Eta gero noiz etorri zinen Auritzera? Auritzera etorri nintzen 72an, lehenbizikotz, Firestoneko mapa bat egiten ari nintzela. Osatu behar zenuen mapa? Mapa egin aurretik tokiak denak ezautu ditut, Costa Brava, Baleares, Ibiza, denetan egon ez. Eta hona etorri nintzen, eta gustatuztatan, eta gero hemingoien historia horrek ere bere zera izan zuen, Eta geroztik ezkondu, eta nire semeak hemen hasi ziren txikitan, lehen hilabetea urte guztiz hemen pasatzen zuten. Horrekin batera nik mendia asko maite dut, hiriarekin, hiriko gau bizitza hori ezagutu nuen kantatzen genuenean, kantatu gar genuen gauaz sala fiestas batean, eta biharramunean 8:00 lantegian egon. Hori oso gogorra zen, baina beti esan dut zerak, izotzak hola basoan ite dutela tiki, nik mendira noa da. Ez du maite hiriko bizi faltsu hori ez tekiko da zen. Nahiago duzu herrian? Bakardadea, bakarrik, etxean bakarrik bizi naiz, eta aspalditik, 82an beresi nintzen, eta 84an dibortzioa edo izan duen, baina geroztik bakarrik bizi naiz. Eta hemen zer egiten duzu Auritzen? Hemen, Margozto, zikiroetara joan, festaldienean, artzainen bizitza hori asko gustatzen. Beti artzainetaz izan dut ideia munduan, nola erran, munduan den lana, ofizioa, zaharrena, artzaintza dela, eta euskaldunak izan zirela lehenak. Esaten da, gazta kaseinatik datorrela, latinetik kaseina, baina kaseina dator gatzetik. Eta latinak 2300 urte baino ez ditu, eta artzaintzak 5000 urtetik gora izango ditu. Gatzarekin ikusi zuten konserbatzen zirela janariak, eta horra hasi ziren gatzarekin, eta horretik kaseina dator gatzetik, gatz hitzatik, kez, kaz, alemanek kiz, esaten da ere bai, zera gazna, gazta. Dana da erroa gatza. Beti izan ditut, artzainak lagunak hemen Bizkaian, Gipuzkoan, Suberoan, mendi guztietan da, guztien laguna izan ez. Asko maite ditut, nola baita esateko, eta asko margoztu ditut. Eta hemen margotzen duzunean, zer margotzen duzu? Mila gauza, paisaiak bai egiten dira urrian, basoak gorritzen direnean eta hori gauza polita badaude ez. Baina gehienak izaten dira nik personaiak ditut. Personaiak ditut, Salvadorrena ditut 4 gauza, 5 gauza. Salvador, personaiarena, kantuz, bere bizitza, bere familiak eman zizkidan, bere argazkiak, eta arpegi hartu eta ez dakit nola erran. Badira, artzainek badute egoiteko manera bat, gaur galtzen ari dena. Makilaekin beti eta horiek denak ezarri bizia eman arpegi bati. Nola esan. Eta gero egiten dituzu erakusketak?
Ba, egin ditut egun baino gehiago. Eta Madrilen edo kanpotik ere egin ditut, egon nintzen Venezuelan, Mexikon, baina pixka bat nazkatuta nago erakusketaz gaur jende gutxiago eramaten ditu erakusketa batek. Ikustera gaten dira gehiago, baina gutxiago sartzen da. Baina gainera lan asko ematen du erakusketa bat montatzen. Jende guzti du margoztu baino ez dela egiten eta hala, zuek ez. Oso luzea da, baina, bueno, horretan segitzen dut, eta segituko dut bista galdu arte edo eskuak edo... Eta horretaz gain, hemen ere zaude kultur elkarte batetan, ez? Baduzu hemen herrian? Bai, garaitzeko hasi, bai. Garaitzeko hasi hitza agertzen da hemengo frontoian. 2009-2025 egin zen frontoian, agertzen da garaitzeko hasi. Eta hori norbaitek oso ongi pentsatu zuen. Esan nahi du, zer egin behar bada, hasi behar da lehenik. Hasi egin behar da, ez esan, hau egin behar du ez hasi, eta gero gorenera heldu zaitezke gauzak ongi egiten badia. Eta 2004 urtean, hemengo talde batek edo jende batek sortu nahi zuen talde bat, kultura talde bat, kulturetxea egin zuten urte horietan. Kulturetxea edukiz gauza asko egin daitezke. Eta hor hasi ziren lanean, hasi ginen. Lanean, eta egin dira gauza asko. Adibide? Nik beti izan dut, nik hasi nintzelako antolatzen kantu eguna. Eta kantu eguna polita zen, hemen ostatu kantatzen genuen, eta gero bazkari bat egiten zen, jentearekin. Taberna batetan, ez dakiz mekinen, 50 edo. Garaitzeko hasieran izan zituen 200 bat kide. Gaur egun 100 bat izango ditu, baina horiek jarraitzen dute eta horieri esker bizirik dago, oraindik ez. Ez da herri oso ona ez dut esango, jente honik badago, horiek egiten duten lana doblatu egin behar dute bestek ez dutelako egiten. Hori beti gertatzen da, gauza atxiki nahi bada, mantentu nahi bada, norbaitek lana egin behar du. Nik egia esan azken bilkuretan eta hola ez daukat joateko gogorik. Asetu amaitu nuen 1980 hortan, eta iparraldera joan nintzen berriz bizitzera, Bilbotik ihes egiteko. Bai, baina gaixorik ezarri dut. Astean 80 piku ordu okupatua neuzkan, lanekoa zen 40 ordukoa, baina beste 56ak ziren beste gauza batzuetan. Eta azkenean ez dauka pazientziarik, gero pazientzia gutxiko persona naiz. Naiz eta margoan pazientzia asko behar den, baina horreitik joan nintzen anaiaren etxera eta han pasatu ditut 21 urte. Etxea hemen borda batetan egin dut nire etxea eta duela 20 urte, gutxi gora bera, egin duela etxea eta geroztik ona gehiago etortzen nintzen eta azken laburtetan hemen bizi naiz. Gustora eta lanean. Eta hemen nik uste dut auritzen egintzen kantu egunetik aparte gauzarik politena izan zela hemengo ingurutxoa berriz eskuratu. Hori zera urbeltzen bitartez egin genuen, baina 2 urte iraundu zuen bertakoak dantzatuz, oso polita izan zen, dena mozorrotuak eta karnabaletan egiten zena. Noiz izan zen, no? Hori uste dut 2006 o 2007 ez dakit xuxen ze urtetan izan zen. Eta gero ingurutxo hori erakutsi zaie Iruñako
talde bati, eta horiek ere eman zuten Auritzen, eta Iruñan ere eman dute Auritzeko, bai, ingurutxoa du. Gero egon dira, Xuberoko dantzariak, Xuberoko kantariak, eta egon dira... Hemen Auritzen? Bai, kulturetxean kantatzen. Kulturetxea txipia da. Beraz, egin ditu elkar trukeak... Bai. Eta azken urtetan harremanak daude Akitaniakoekin eta gauza asko batera egiten dira. Erakusketak egiten dira, margo erakusketak, edo herriko jendeak arte lanak erakusteko, memento hontan dago, erakusketa hori kulturetxean. Horrek biltzen ditu noizenka herriko jendeak, baina nekez. Bai, laguntza gutxi dago eta hor jarraitzen dutenak kristoren lana dute. Eta nola sortu ziren harremanak hemengo elkartea eta adibidez esan duzu Akitaniako herriekin eta... Gaur egun ordenadorak eta denak, bai, jenteak hori Nafarroko gobernuak ere laguntzen du gauza batzutan, pasatzen zaie programa guztia, urtekoa eta laguntza batzuk ematen dituzte. Eta hortik sortu zen bestea eta gero iparraldeko jendea hemen kulturetxean egon da ensaioak eta egiten eta mila gauzetan. Hori garaitzeko hasik zuzentzen duen gauza bat da. Gero ematen dira pelikulak, Sarasate eman dute duela gutxi, gero Nafarroko gobernuak antolatutako historiare buruzko erakusketak ere egiten dira. Eta uste duzu harreman hauek garrantzitsuak direla? Auritz eta iparraldeko herrien artean? Bai, bestan dana, eta Zuberotarrekin edo zera, Lapurdi edo Benabarrekin Urepeleko jentea etortzen da, baina Donean Egarazikoak asko etortzen dira ona, eta kantatzen dute hemen, hango koroa, eta hortarako balio du, baina nekez ari da ez. Eta uste duzu bultzatu behar direla harreman hauek, eta nolabait saiatu elkarlan gehiago egiten? Bai, azkenean zeo zer izan behar bagara ez da herria bakarrik egingo duena. Auzoko herriekin ere egiten dire gauzak, musika, auzperrin, musika zaleak dira. Hor edozeinek jotzen ditu akordea, txistoa eta biolina, behar da inguzia arrabita eta hoien finaleko jendeari erakusteko zer ikasi duten egiten dira urtero kulturetxean ere bai eta besteekin ere, ez dakit, zentzu horretan lan asko egin da, baina batzutan pentsatzen da norentzat egiten ari zaren eta honetaz gehien okupatzen dena Arantza Intxausti. Horrek esaten du, alantare egin behar dela eta aurrera jarraitu eta erakutsi eta etxemploa emanez eta... Falta da gehiago jendearen implikazioa eta borondatea. Gauza askotan beraiek ere parte hartzen dute, baina beste herrietan egiten da zikiro bat, mandezagun, eta ez da problemarik zikiroa egiteko inoiz ez da problemarik. Hori oso ongi egite dute, baina gero beste lanak egin behar diren lanak horren inguruan, zerbitzatu, mailak eraman, eta nekez aurkitzen duzu. Inor, hemen, nahi haute... Eta nola uste duzu aldela jendea animatu gehiago? Zaila, da horrek beharko du... Ez dakit, inoiz izan den olako gauza bat, uste dute herrian ez dela sekulan izan, eta aldiz, ostian erranduten hori, denak elkarrekin lan egitea egun batez edo bi egunez urtean, hori beti egiten da, eta jende soberan dago. Horretarako bai, baina gauza konkreto bat. Zaila da, jendea ez badago ohituta txikitik lan egiterat, auzoko herria
Espinal, Auzberri, hor edozein topatu dezakezu, edozein lanerako, musikarako, beti prest dira, eta hemen ez. Ez dakit hori zeri. Badakit betidanik izan dela mugan egon den herri bat, hemen kontrabanistak egon dira, baina polizia edo, zibilak edo aduaneroak egon dira bizitza guztian. Eta gero, gerla garaian izan zuen utzi du herria markatuta. Pentsatu behar da, hemen egon zirela 4 regimiento, bat, artilleria eta beste ez dakinon, eta 4 tokitan kokatuta denbora berean. Frankoren gerla izan zanean, hemen zeuden 4 ejerzitoko soldaduak. Baina soldaduak etxetan ez dakizen bat denboraz, etxe bakotxak hartu behar zituen soldaduak. Batzutan 12, beste batetan 8, bestetan 4. Zerrenda batago etxeak zenbat soldadu izan zituzten bakotxea. Eta horrek egin du jendea beldurtzea eta agian horrek markatu du herriaren urrats eman behar hori ez diela ausartzen urrats bat ematera. Eta uste duzu aldatuko dela etorkizunean? Eta igual gazteak... Bai, nik uste bai ez. Gazteriak beste era batean ikusten dut gauzak. Baina nik uste dut Euskal Herrian ere jendea, erraiten da, iparraldean jastatuago dela, mimatuago dagoela, gehiegi ematen zakotela, eta horrekin paso egiten dute problemak dituzten lanetan sartzera. Hori behar da aldatu. Behar da pentsatu herria denena dela eta denen artean egin beharko dukela lan guztiak. Eta hor da, niri deika datozenean izate dut, 82 urterekin egin behar zinueten lana, hori ez da zuzena. Beraz, bukatzeko zure mezua zein izango litzateke? Asko aldatu beharko litzakela herri hau aurrera egiteko, baina uste dut egin dezakela. Hor dauen gazte hori da, horiek prest daude gauza asko egiteko, baina gutxiegi dira. Gutxi horiek dena zaku guztia bere gain hartu behar badute pentsatzen dute. Aldiz, jende gehiago egongo alitz erretxo izan zen. Egin behar dena da ez geldirik egon eta ahaldan guztia egin. Denen artean. Bai, gutxienez pentsatu ezaten geure adinera helduko direnean ze lana egiten zuten bere aurrekoek, berek egiten ez zuten. Ez dakit. Ezin da lana egiteko zuk etxenploa eman behar baduzu, zu ari zara lanean. Baina besteak begira dira eta gero ez dakizu egingo duten edo ez. Hori da gertatzen dena. Gertatzen da jendeak beste ideia batekin Euskal Herria denona da, ez da herria, Euskal Herria da. Euskal Herria dugu jokoan, gauza guzti, egiten dituen gauza guztietan. Beharritake gehiago implikatu, batzu badaude, jadanik, eta pozik gauz, horiekin, baina gehiago beharko denituzke, ez. Gero, gertatzen dena da, hemen neguan 50 persona gelditzen garela, besteak denak Iruñara doazit, hemen ez dago. Zaila dela. Bai, problema asko dira, baina kulturetxea hor dago, eta hor gauza asko egin daitezke. Eta kanpotik datoz kulturetxearen bila eskatzera bere gauzak egiteko. Horrek beharko luke herriari eman, kanpotik etorri behar. Hori erabiltzeko guk egin beharrean. Zerbait pentsatzeko. Hausnarketa bat beharko litzake, baina ez da sekolan heltzen, ez dakit noiz helduko da. Igual helduko da. Bueno, mila esker, Irkus, gurekin egoteagatik. Barkatu, txapa. Eta konpartitzagatik zure historiak. Ni beti presnago, Mila esker. Mila esker zueri.
Kaixo, Unai. Kaixo, egunon. Kontatuko diguzu nor zaren. Vale, Unai Irigarai naiz, 19 urte ditut, Auritzekoa. Soziologia ikasten dut, Iruñako, Nafarroako Unibertsitatean, eta etorkizun batean hemen Auritzen bizitza gustatuko litzaidake. Eta nolakoa da bizitza, Auritzen gazte batentzat? Auritzen oso lasaia, herri guztietan bezala, eta herri txikia izanik oso lasaia. Egia erran, zonaldeko herririk handienetarikoa izan da, bizi gehiago du, taberna daukalako eta azkenean jende gehiago garelako. Baina, egunerokotasunean ez dago hiri handi batean dagoen bezain beste bizi, askoz pertsona gutxiago garelako. Eta adibidez, suposatzen dut udan eta kurtsoan zehar oso desberdina izango dela. Oso desberdina. Adibidez, kurtsoan zehar elkartzen gara kafea hartzeko adibidez bazkalostean 5-10 pertsona, eta orain udan kuadrilla guztietara etortzen da kanpoko jendea, edo Auritzekoa dena baina kanpoan bizi dena eta udan bakarrik etortzen dena, edo beraneanteak ez ziren Auritzen uda pasatzera jende asko etortzen da, eta azkenean beraiekin harremana egiten dugu, eta azkenean kuadrillak asko handitzen dira, eta askoz gero gehiago dago herrian. Adibidez, udan zenbat gazte elkartzen zarete? Udan, agian bikoitza, neguan gaudenen bikoitza edo gehiago, bota 18 urtetatik 25 urtera arte, neguan 21 pixka bat gutxiago behar bat egon gaitezkela, eta orain udan askoz gehiago. Eta adibidez, ikasketak egiteko orduan, nola antolatzen zara egunero Iruñara joateko? Lehen errandu dizuan moduan, hemen Auritzen ikastola dago, 12 urtera arte. Gero 16 urtera arte DBH egiteko Garraldara joaten gara, institutora. Eta gero hortik aurrera, arazo bat dago, zeren ezin dugu gure ikasketak hemen, zonaldean jarraitu. Eta institutora joaten baldin bagara, gertuen daukagun institutoa Askatasuna da, Burlatan. Edo erdi mailako zikloak egiteko ere, Iruña edo Iruña herrian daude guztiak. Beraz, gutxo gora bera, ordu bateko bidaia egin bartugu ikastera... Ordu bat joan eta ordu bat etorri. Orduan gertatzen dena da, edo jende asko Iruña gelditzen da, edo joan da etorri egiten dugu, baina horrek suposatzen du diru gasto handia. Eta gainera zure denbora asko galtzen duzula joaten, etortzen, eta horrek suposatzen duen askoz gehiago nekatzen zarela, zen lehenago sanatu bat zara, eta hori. Nik adibidez, pixka bat denetarik egiten dut, batzuetan gehiago Iruña, beste batzuetan joan da etorri. Gainera, karnetat eratzen duzunean, herri batean karnetat dena da, zeren kriston askatasuna ematen dizu, bai Iruñara joateko, beste herrietara joateko, eta horrela. Eta orduan, orain karneta izan da, Iruñan gelditzen naiz egun batzuetan, baina baita ere Auritzera etortzen naiz klasea izan eta gero. Eta horrela izaten da. Baina orduan izan behar duzue pisuren bat Iruñan. Bai, hori da arazoa. Jende askok edo familiako norbaiten pisura joaten da. Beste batzuek, ditu lagun batzuk adibidez ikasle residentzia batean gelditzen dira. Edo bertzenaz, adibidez 3 edo 4 pertsonen artean pisu bat hartzen da. Baina hori ere dirutza suposatzen du. Eta orduan, pizka bat horrek kontanatzen gaitu, gero herriak usten direla, ez? Neguan zehar, jende guzti horrek Iruñan bizitzen du, eta gero askoz gehiago kostatzen da Iruñan bizi eta gero berriz herrira bueltatzea, azkenean Iruñan ikasten duzu, Iruñan zure bizitza berria eraikitzen duzu modu batez, eta horrekin haustea gero uste dut jende askori kostatzen zaiola, gero bueltatzea herrira, berriz lasaitasun horretara eta guzti hori. Eta uste duzu herriko gazteen artean, jendeak ze asmo du gehiago, herrian gelditzearena, ala badago hemendik alde egin nahi duen jendea? Bai, denetarik dago. Gero uste dut ere horrekin lotuta hezkuntzan arazo handia dagoela, zeren guk beti hemen ikastolan ez zain beste, baina bai institutoan entzuten duzula, hemendik atera behar da, mundu asko dago ezagutzeko, eta egia da,
baina ezin duguna egin da sustatzen digutela hemendik atera behar dela gure zonaldea jende askok ezagutzen ez duenean. Orduan, zer gertatzen da, bai, ez daukazu beste aukerarik eta Iruñara joaten zara. Orduan gero denetariko ikuspuntuak daude. Nik adibidez, badakit karrera bukatzean edo karrera bukatu baino lehen, hemen bizi nahi dudala, adibidez, Iruñeko bizi estiloa edo hiri bateko bizi estiloa ez zaidalako gustatzen. Baina ditut lagunak hemen aspertzen direnak, ez zaiena lasaitasuna gustatzen, eta nik uste hori ere bai aldatu beharko litzatekeela, hemen gazte gehiago gelditzeko azkenean aldatu beharko litzateke herria pixka bat bizi gehiago izatea, eta hori lortzen da gazteon parte hartzarekin batez ere. Eta adibidez gazteek antolatzen dituzu gauzak hemen herrian? Bai, hori erra dago nahiko herri pixka bat ez dela mugitzen kasi ezertarako. Egia da gazteon artean, olentzero eta horre egen kabalgata eta horrelakoak antolatzen ditugula, herriko festak udalarekin elkarlanean egiten ditugu ere, eta hor bai mugitzen garela, igautzeak ere antolatzen ditugu gazteon artean, eta horrelako gauzaren gero urtean zehar, urte batean gauza bat, urte batean bertze bat, batzuetan bai antolatzen ditugula, baina orokorrean gazteriaren eskuetan ez dago gauza handirik eta ez gara mugitzen egiarran. Eta zu ez zara aspertzen hemen, nola esaten duzu batzuk aspertzen direla ez? Egiarran hemen adibidez mendia dago, mendira joatea gustatzen zait, aitak behiak ditu, abeltzaina da, eta gustatzen zait behiekin egotea eta aitari laguntza, eta horrek denbora asko suposatzen du, eta aitarekin egoten nahi denbora asko. Eta gero, adibidez, asteburuetan edo orain udan, egiarran, asteburuero, leku batean edo bertzean, herriko bestak daudela. Egiarran, neguan ez dagoela martxa hundik, baina, adibidez Jarraldan dela ondoko herrian, disko bar bat dago, errota, eta horra joten gara asteburu guztitan. Hemen biltoki diskoteka dago, eta ez dute asteburu irekitzen, baina egun garrantzitsuetan bai irekitzen dutela, eta bai nahiko girona egoten da, eta beraz, badaude aukerak. Bai, aukerak daude, bai. Eta uste duzu lan aukerak ere badaudela hemen, etorkizunari begira, gazteentzat? Lan aukera oso gutxi dago hemen, eta badagoena edo gehien bat ostalaritzan. Hirugarren sektorean hemen da lan gehien eskaintzen duena, eta uste dut oso gaizki ikusia dagoela, oso gaizki ordaindua dago, baldintzak oso txarrak dira ostalaritzan, eta batez ere hemen erromesen bidea eta geroz eta turismo gehiago dagoela, uste dut okerrera egin dutela baldintza horiek, eta ulertzen dut gazteok ez dugula mundu horretan lan egin nahi. Bertalde batetik, adibidez, abeltzaintza dago, baina oso zaila da gazte batek bere kabuz soilik zerbait sortzea. Zerotik hastea. Nik erran dudan bezala nire aita abeltzaina da eta horrek kriston abantaila ematen du, zeren badaukazu proiektu guztia montatua, eraikuntza guztia egina, eta badaukazu nondik hasi. Baina ez bali badaukazu familian edo gertuko norbait guzti hori montatua duena, uste dut oso zaila dela, kriston arriskua delako inbertsio pila egin behar da, eta nik uste dut hori aldatu beharko litzateken zerbait da, aukera gehiago eman zerbait egin nahi duten gazteei, eta noski kontzientziatu behar da hemengo gazteei, hemen etorkizuna dagoela, baina etorkizun hori guztion artean eraiki behar dela ez. Eta uste duzu auritzen zerbait falta dela bizitzeko, ala bizitzeko behar den guztia gutxi gora, aipatu ditugun gauzetaz? Erran beharra dago, zerbitzu aldetik, oso ongi hornitua dagoen herri bat da, zonaldea ere, bere osotasunean pixka bat denetariko gauzak ditugu. Egia erran, herrien arteko komunikabideak, errepideak eta hori oso kaskarrak direla, eta horrek suposatzen du, adibidez, zure herrikoekin harremanak izatea, baina bertze herriko batzuetekin, Saurizberri, ondoko herria dela, bai harremanak daudela,
Baina adibidez, Aezkoako herri batekin edo horrela, zailagoa ikusten dut, zeren komunikazioak oso txarrak dira. Eta uste dut, ezakit, ekimen kultural gehiago eta horrelakoak falta direla gure herrietan. Zeren zerbitzu aldetik oso ongi gaude, baina ezakit, ekimen kultural eta horrelako gauzak uste dut huts egiten dutela. Eta esan duzu inguruko herrietako gazteekin harremana baduzu. Bai. Eta adibidez, mugaz bestaldekoekin hemen gertu gelditzen dela, ez? Bai, hori uste dut oso gaizki egina dagoen zerbait dela, ez daukagu batere harremanik Iparraldeko gazteekin, zero. Elkartzen garen leku bakarra Luzaideko bestetan dira, zeren Luzaide azkenean erdian dagoen, justo mugan dagoen herri bat da, eta hori elkartzen gara guztiak. Eta daukagun harreman gutxia sortzen da, juergan, baina gero egunerokotasunean eta bizitzan ez daukagu batere harremanik Iparraldeko gazteekin egia erran. Eta gustatuko litzaizuke? Bai, nik uste egia erran ikastolan eta horrela bultzatu zituztela pixka bat gure artean ezagutzeko proiekturen bat. Baina hor gelditu ziren eta inork ez zituen aurrera eraman, eta nik uste dut oso aberasgarria dela, ez azkenean Pirineoko bi aldeetako gazteak ezagutzea eta gauzak elkarrekin egitea. Egia da badela hor Sorogainen egiten dute besta, eta dago asanblada bat mugak apurtuz. Eta hor sustatzen dela bi aldeko gazteen elkarlana eta hori. Gero Nafarraren egunean ere joaten gara batzuetan eta hor izaten duzula harremana, baina hori juerga giroan eta ez da zerbait formala. Hor gelditzen da, Hor gelditzen da, egun konkretu horiek eta... Egun konkretu horietan eta ez da gehiagora ematen, eta nik uste dut oso aberasgarria izango litzatekeela bai haientzat, baina baita guretzat ere. Eta uste duzu hango gazteen egoera zuen antzekoa dela, herri txikietan? Nik uste dut han egoera hobea daukatela. Ez dut oso ongi ezagutzen, baina kanpotik ikusten dena, uste dut hango gazteek konpromezu gehiago daukatela bere herriekiko, herrian gelditzen direna gehien bat, askoz mobilizatuagoak daudela, eta bere proiektuak bere herrietan aurrera eramaten dituztela eta aurrera eramateko aukera dutela. Uste dut horietatik ikasi behar dugula, zeren azkenan, hemen gazteria super desmobilizatua dago arlo guztietan, eta nik uste dut haietan fijatzea eta hori oso aberasgarria izango litzatekeela. Eta orain bukatzeko aukera izan da mugaz bestaldeko gazte bati mezuren bat edo proposamenen bat edo galderaren bat baldin baduzu bidaltzeko zer esango zenuke? Errandu dana, gure artean elkarlan sare bat moduko bat sortu beharra dagoela, eta uste dut guretzat aberasgarriagoa izango litzatekeela, zeren uste dut beraiek asko daukatela guri erakusteko, baina haientzat ere aberasgarria izan daitekelako, nahiz eta gertu egon bizi estilo pixka bat desberdinak ditugulako. Eta hori. Oso ongi, mila esker Unai eta ea posible den erlazio horiek sortzea. Mila esker. Nafarroa garaia, zegoetan zu? Doi bat. Joaten zira noiztenka? Bizpairu aldiz urtean. Baina joan gabe batzutan irakurtziakin gauza frango sartzen dira zure buruan, eta urgunetik seitzen dugu, urbila izanike, behako bat badugu beti izan dain ekonomia, politika, kirola, edo kultura mailan, dantza, kantu gintzan, bertsu gintzan, urgun eta urbil. Auritze, iria zautzen zu? Pasatu biniz ez frangotan, baina pastu nizan dik, eta noizpi gelitu nintzen osatu on batean. Zer dituzu hango biztanleetaz? Ez dut ideik, bate. Pasatzen gilaikan, ematen du mendiko giroa dela, baina badela bizi bat, ez dena agertzen pastentzilaik gotoan. Baina etxe utsak ere, handiak, iragana izan da, eta badazeit, baina badira gauza batzu ageri direnak, baina ez dakizu susen zer den, zenta ez binizan bizi. Gauza batzu pasatzen dira buruti, baina johatu gabe.
Ikusten duzu, abantail bat edo desabantail bat iparraldean bizitzean, Nafarroan baino? Iruditzen zaut Nafarroa, Nafarroa eskualdun dela, iparraldea bano. Bai, hori iruditzen zaut. Nesker? Deusetaz. Bueno, auritzen ere hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta hurrengo saioan beste bi herri ezagutuko ditugu. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.
Eta ara, Lekoneko irian ginen eta orain bagoaz auritzera.